Atmosferaren kutsadura. Zer da atmosfera? Atmosfera deitzen diogu hainbat gasek osatutako geruzari. Ez, gas mota hori ez. Atmosfera hainbat geruzak osatzen du. Ez da hain zaila, ikusi. Troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera, exosfera. Geruza hau amabi kilometro ingurukoa da. Troposferan gertatzen dira haizea, euria, eta hor gertatzen den guztiak eragiten digu gizakioi. Baina guk egiten dugunak ere eragiten dio hari. Troposfera honela osatuta dago. 178 nitrogenoa, 121 oxigenoa, eta badira beste hainbat gas ere, karbono dioxidoa, ur lurrina, metanoa. Ederra, ezta? Halere, giza jardueragatik batipat, gero eta kutsatuago dago. Atmosfera kutsaduraren arazoa. Troposferak bi eratako kutsatzaileak ditu. Naturalak, hau da, naturan berezko direnak adibidez, sumendiak eta suteak. Eta artifizialak direnak, hau da, gizakiak eragindakoak. Lehen kutsadura arazo larriak 16 eta 17 mendeetakoak dira. Garai hartan Londonen eta horren antzeko hiri nagusietan ikatza erabiltzen hasi ziren berokuntzarako eta industriarako. Imaginazazu, istripuak egoten ziren jendeak ez zuelako behar bezala ikusten kutsaduraren erruz. Ondorioak nabarmenak ziren, begi, sudur eta eztarriko narritadura. Eztula eta buruko mina. Arnasteko ezintasuna. Bronkitis kronikoa, biriketako minbizia. Zahar eta horren heriotzak asko emendatu ziren. Hirurogeita hamarreko hamarkadan Bilbo izan zen Europako herririk kutsatuena. Naiz eta Europa eta Amerikako estatu batuetan antzeko egoera ugari izan. Arazorik larrienari egin zitzaion aurre, ke beltzari. Horrela, ikatzaren ordez, petrolioa, gasa eta argindarra erabiltzen hasi ziren. Iragazkiei esker, tximinietako kea garbitzea ere lortu zen. Gaur egun, beruna duen gasolinaren ordez, berunik gabekoa erabiltzen da. Autoen gas jaulkipenaren kontrola egiten da IATen, ibilgailuen azterketa teknikoa, eta beste hainbat neurri hartzen dira. Londonen eta Bilbon hobera egin du airearen kalitateak, baina ez horratik beste hainbat lekutan. Kalkutan, El Cairon, Mexikon, Txilen edo Pekinen. Konponduko ote noizbait.
Gauzak baina ez dira errazak. Izan ere, oraingo hainbat kutsatzaile ikusezinak dira. Kiratsi gabekoak, lurzorua zikintzen ez dutenak, baina azken finean kutsatzaileek klima eta ozono geruza kaltetzen dituzte. Ozono geruzaren arazoa. Kutsadurak beste geruza bati eragiten dio orain, estratosferari. Oxigeno atomo aske batek eta oxigeno molekula batek osatzen dute ozonoa. Geruza horrek lurra inguratu eta eguzkiko izpi ultramoreetatik babesten gaitu. 1985ean ikusi zuten Antartidan ozono geruzak zulo bat zuela. Zerk kaltetzen du ozono geruza? Klorofluorokarbonatuek, aurrerantzean ozono jaleak deituko diegu. Aerosoletan, aire girotuko tresnetan, hozkailuetan eta apar sintetikoetan erabiltzen dira. Zein ondorio eragiten dute ozono geruzako zuloek? Azaleko minbizia. Begietan hainbat kalte sorrarazten ditu. Uzten gutxitzea. Itsasoko izaki bizidun txikietan kalte nabarmenak eragiten ditu. Zer egiten ari dira? Montrealgo ituna sinatu zuten hainbat estatuk. Horren arabera, ozono jaleak erdira gutxitzeko konpromisoa hartu zuten sinatzaileek. Ondobidean beste 40 urte beharko dira egindako kalteak konpondu eta ozono geruza bere onera ekartzeko. Hori aski larria izango ez baliz bezala, kutsatzaile berri gehiago aurkitzen dira egunez egun. Eta guk zer egin dezakegu kutsadura beltza gutxitu eta ozono geruza babesteko? Berogailua eta aire girotua tentuz eta neurrian erabili, ahal duzuna aurreztuz. Zer egiten duzu neguan, uda belitzan jantzita berogailua sutan duzun bitartean? Edota orain uda betean, berokia jantzita aire girotuaz gozatzen duzun bitartean? Berogailua eta aire girotua tentuz eta neurrian erabili, ahal duzuna aurreztuz. Gogora ezazu! Hozkailu aldatu behar baduzu, eramazu zaharra zabortegira, ozono jalea atera diezaioten. Garraio bideak dira gure esku dauden kutsatzaile nagusiak. Horregatik, ibil gaitezen oinez, bizikletaz, edota erabil dezagun garraio publikoa. Zuhaitzek airea garbitzen dute. Landaitzazu batzuk. Ez erabili KF-kak dituzten aerosolak, bestelakoak baizik. Babestu ezazu zeure burua eguzkitan zaudenean. Erabili krema. Orain galderak erantzun. Zorte on!